Kaixo sexy kuadrilla, zer moduz zaudete, aspaldiko! Bai. Bizirik nago, ez zaite zer pasatu, pasatu zaidana izan dela ikasturte osoko nekea, apokalipsia, ja bukatzear dagoela. Gaur ekainak 12 da, 2026ko ekainaren 12, goizeko 7 eta 49, hemen daukadala. Txuleta, eta gaurko bideoan nirekin zatozte asteburu osoan zehar, oso asteburu berezia izango da, zergatik? Ba, ikusiko duzu. Baina, hola, pistatxo bat. Eman da, nire lagun eta maite ditudan pertsona askorekin egongo naizelako. Gaurko eguna lasaia izango da, baina era berean intentsoa. Bihar izango da potentea, ze eske, ez da ez dudala sinisten, baina da, gertatuko da gauza bat asko emozionatzen hauela, eta esaten duena, daramat, hemen, kanal honetan 2024etik eraman, 2024etik, eta esaten dut, bale. Merezi izan du baino gehiago, zen ikuste dut merezi izan duela, merezi izan didala niri. Pertsonalki ikasi dudan guztiaren gatik, bizi izan dituen esperientzia guztien gatik, ezagutu dudan pertsona guztien gatik. De hecho, sare sozialetan edukia sortzen ezagutu ditudan pertsona asko, orain nire bizitzak daude, nire lagunak dira eta oso pozik nago horretaz. Eta hori ez dudala gehiago kontatuko, ikusiko duzu. Zenbat gustatzen zaidan igogailuetan argazkiak ateratzea. Izango da nire etxea beti 14. pisoan zegoelako, eta tarte ematen zuelako, edo 20 aurra izan nintzelako, 20 nerabea. Bueno, ekipo, bagaude ja Euskal Herria irratian, hemen Iruñerrikoa den edonor, fijo hemendik han pasatu dela, hemen daukagu Pascual. Keizo Pascual. Eta hemen kontrola. Eta nada, orain egingo dugu elkarrizketa. Zeren ingurukoa? Funts putre eta espekulatzaileen gandik are gehiago babestu. Proposamenak dio alokairuzko etxe bizitzen babesari iraungitze data kenduko zaiela, hau da, mugarik gabe mantenduko dela babes hori. Gaur egun 21 urtetan dago jarrita babes horren langa. Gurekin dugu estudiora gerturatu delako Iruñe Astiz Larunbe, Abilduar Kakuso, eduki sortzailea. Iruñe, egunon. Egunon. Kontseiluak dio, euskararen eduki eta esparru berriei hitza eman behar zaiela. Euskarak etorkizuna badu, sareetan, medio berrietan zabalduz izanen delako. Bai, azkenean askotan, gainera hemen etxean askotan errepikatu izan dut sareak edo eremu digitalak gure bizitzako beste espazio bat direla, eremu fisikoa bezala, ez? Kalea, eskola, lantokia, lagun artea, familia bezala, eta azkenean benetan euskaraz bizi nahi baldin badugu, sarean edo eremu digital horretan ere euskaraz bizitzeko aukera izan behar dugula. Zer bat ez ikusi nauzu? Seria? Bai. Eske hau eduki serio bat da, albistegi bat da. Hau ez da Unai eta Mirenekin etortzen zarenean bezala. Etortzen zaretela hijita, hau albistegi bat da. Ja. Kaixo ekipo, hemen txenago amoretetxean, eta orain bazkalduko dugu. Nik esango nuke, dela bere plater izarretako bat. Eta da, ensaladilla rusa. Dago super goxoa. Beste bideo batean, azaltzen nahi baldin baduzu, azaldu baino egin dezakegu zuk pasatu errezetan eta nik saiatu behar naiz erreplikatzen. Gaur egon naiz pixka bat ikasten eta hori grabatzea. Zer iruditzen zaizu? Esaten dit, por aquí. Izan daiteke erronka polita. Eski badago ja jaten, ezin du aguantatu, eski agoso ona. Utzi iruzkinetan eta egingo dut. Ekipo, ikusi duzuen bezala, amarekin egon naiz, bera pixkat, zaintzen egun hauetan beharra duelako. Eta gero etorri naiz, nire lagun batzuekin geratzera,
Eta horretan nengoela pentsatu dut, duela 2 aste edo horrela, ez nengoela berarekin, osea bietako batekin, bereziki Idoia, maite zaitut. Eta pentsatu dut, ze garrantzitsua den, behintzat niri, ze ongi egiten didan, adibidez, Idoiarekin edo nire bizitzan garrantzitsuak diren pertsonekin egotea. Leku aldaketa justo topatu dudalako nire lankide bat. Baina hori, esaten nuena, konturatu naiz ze garrantzitsua den niretzako lagunekin denbora pasatzea, on egiten didaten pertsona horiekin denbora pasatzea. Egotearekin, ze batzutan agian ez da beharrezkoa izatea konbertsazio super intimo bat edo egotea zure gainean, baizik eta egotea, barre batzuk botatzea, negar egitea, deskiziatzea, ezagit. Bai. Así que hemendikan gaurko egunagatik Idoia, eskerrik asko. Ematen ez badu ere, batzutan ere pentsatzen dugu, ez naiz egon gaur, nire lagunarentzat, baina eski ez dakigu. Ze agian egote hutsarekin esaten nuena, ja askita soberakoa da. Ai, en fin. Nola igartzen den ikasturte amaiera dela ja, osea, ze gogoak ditudan ikasturte hau bukatzeko, ez en plan izan delako katastrofikoa, ze izan da oso polita, ikasi ditut gauza asko, neure buruari buruz, taldean lan egiteari buruz, edo ez? Eta baita nire ikasleek beti esaten dut, maite dut pilo bat, nerabe eta gazteekin lan egitea, orainago hezkuntza formalean, baina hezkuntza ez formalean, hau da, aisialdian ere pilo bat gozatzen nuen, adibidez begirale bezala lan egiten nuenean, ze mundua beste modu batez ikusteko aukera ematen dizute, edo pistak ematen dizkizute ere, no se. Nik asko ikasi dut aurten nire ikasleekin, urtero, egia esan. Batzutan dira gauza positiboak, beste batzuetan gauza ezain positiboak, baina beti da ikaspena. Eta hori da nik uste dut hezkuntza arloan gehien erakartzen hauena eta gehien gustatzen zaidana nire lanen. Maleta hartuko dut. Oze maleta hartzera. Ez dia gaur tipos, baina dia Manolitos. Eta nik ekarri ditut Laianako pastak. Toma! Nire bizteko boneko nera. Elekuso? Erreala da. Buelta, no? Ha. Gaur ja... Gaur daguna. Gaur daguna. Larun bata, ekainak. 13. Hemen, non? Iruñan. Zuzenean. Gozaldu behar dugu, hemen gure konfiantzazko basoekin, zeiztestekoak. Ja zideu festa, ja etxetik. Bai. Basoekin. Eta begira, zer ekarri zuen Elerek! Guau! Hau berri omen da. Bai, zerena. Lemon pie. Lemon pie. Limoizko tarta. Zaporia. Baina, lemon pie ez da... limoizko tarta edo limoizko oina. Nahi behar pentsau tarta dala. Imaginatzen... Con sabor a quesos. Sabor a quesos. Sabor a quesos. A queso limon. Eta gero, bestetik justo kasualitatea izan zen atzo pasatu nintzela nire laguna den leire agurtzera eta esan nuen bega. Denek merezi du probatzea Iruñeko pasta honenak. Ze baditugu garrotikoak direla oso onak eta nahi baldin baduzu. Txun. Hauek dira nire pasta gogokoenak. Direla las de mantequilla. Eta palmerita txokolate beti. Tin txokolate. Así que, hori, egingo goren kata. Venga, egingo dut hau. Venga. Baina proba galdea guztela. Ia txupatu dut.
Baina ez du, Claro, ez eta kanpoko bakarrik. Ketxe asko, Ez que Madrilen gauzak ez da ondo egiten. Gainera, nik uste nuen izango zuela barroke. Ba, bera do. A ver. Entoren gutxi gustako zentetera. A ver. Nahi dut hauek. Es que basea da txokolate txuria esango nuke. Bai, pistatxoan ere bai, da como... Digo jotez erostea zerbait pistatxoan dalako, eta da sekamente txokolate txuria baina bertezka. Bai, Da, berdezka sartu diotela kolorante i pizka Eta bat pistatxo. goiko pistatxo txispita horiek. Joder, baina ez aide zer kostatzen inkektatzea pizka bat. Igual, gustatzen eta ondilak. Igual ondilletan bak erreien moazakite, baina hau dia mitiko manolitos. Igual, hasieran ez, pero ya, como que te deja... Aizu, izozkietan, zer zara, team frutal edo team bestea? Team bestea, Nire. team zingira. Team Ferrero Rocher, team... Nik hartzen dut bola berdinean, aukera baldin badago, letxe merengada eta oreo. Eta gainera, uzten badute letxe merengada aterena, botatzen badiote kanela... Tiene pixkat basika. A ber, ez dakizu baina munduko jogurrik lau honenak Zumaian dago. Zein da? Txurren, bale? Txurren ordaindu. Orduan, ni beti hartzet jogurren laua o jogurra eta urra. Bola igualian jogurra eta urra, edo bi bola jogurra eta urra, baina beti hor jogurra. Eta hainbetetan, orduan geho jutin zinean beste joskiden da batea, ezin hartu jogurra, porque ez doa niona. Ja probainet, hasta italian hartu dute laua eta ez zeona niona. Orduan, inberdet reinventau. Orduan hartzet, pues, urra eta kinder, o urra eta... Baina beti urra. Baina ez da pentsatzen, joe, urra eta kinder, kinderra ja urra daka. Ja, Orduan indet, pues, jo que se, kinder eta beste zoz, orduan martet bueltak ematen, porque bakit jogurrana ez dara izango baino eta ez defena bengo ditela. Hori nire drama helagoekin. Eta zuek zer zarete, team frutalak edo team gu bezala, timona. Txokolate eta menta team etzaten bitartian, dana ondo. Dana ondo. Bai, mesedez. Osea, nik ez dut ulertzen nola, baina eski da, txokolateak nahastea gauzekin, frutekin. Ez dut ulertzen, txokolate naranja. Hori da, tipo txokolate hori zaten dara jakin, incluso niko saltzen, nola betiko kolakao bat hartzeten, naranja zumua, ez gustatzen nola geratzean kombinazioa. Claro, kolakao bat eta zumua. Eta nire amari gustatzen zaio pilo bat. Eta hori bai, probatu duzu txokolate beltza, osea, dena oso super beltza, ze ona. Ba, hori bai gustatzen zait. Bai. La txokolate puru bat hola bai. Baina izozkia diot. Izozkia ez de proba, eski txokolate izozkia sentitzen desde la freskua. Ja, baina hori da, buah. Bai. Pek. Influenzara hau zen. Gugaren bezala. Nik hau jaten dut horrela. Klak. Horrela egiten dut horrela. Lamantikuria. Zer ez dira lehorrak? Yo esan behar nun. Batzutan como galleta oso basko zela da. Eta dira txokoa. Jaito bat lehorra. Eta natarez da ora biztan gozua ora empalagozuan ni nada. Esto es más mantequilla. Pero no, ez da rollo geratzen zaizula hemen ahoan. Que me encanta gozua. Ni naiz oso gozozalea. Zera, honekin ja, aski dut. Ni behar rollo igual postria beti, neste igual bete eta duka beti postrebla bat, un kulan bat, pasta tarta. Lemon pie. Gozatzeko beti normalian gozua hartzen, kolakaua o... Lemon pie? Ja, lemon pie zinaz. Oye, atzako pizzak zara gozoak. Kristonak. Ua. Eta normalian pizza erdia jate, eta bilan artean bi oso jangetu, oza, bakoitzak pizza bajan genuen, praktikamente. Eske behar ditugu indarrak Gaurko. Ez dut ezer Honekin kontatu, ez indartuta. dut ezer aurreratu, baina, bueno, Ah, gaurko plana da. Orain, dira, goizeko 10:20, dutxatuko gara, joango gara alde zarrera. laba. Bai, bueno, erosiko ditugu garrotikoak. Bai. Ea ez dagoen kola askorik. Agian, eramango dut poltsa rollo erosketakoa eta utziko dugu Vale.
ni elkartean. Eta gero, hori, labara. Kau, ez zara egon laban. Yes. Dago Poseidonia Oceanica, Otraso Oceanica, DJ. Dira, da Iruñerriko drag bat. Ah, que guai. Bai. Eta hor elkartuko gara... Eduki sortzaile gehioki. Ze gaur da oso egun handia guretzat. Bueno, nik hala uste dut. Ez duzu uste? Hemen daramagunak denbora... Bai, ilusio handia eintzen gaina. Kontaktuan jarri zenean gurekin, ze gaur da. Euskararen aldeko mobilizazioa, martxak nik deitzen diet, Euskararen martxa. Euskararen martxa. Bai, 3 zutabe. Hori da, Euskalgintzaren kontseilua antolatuta. Hori da. Eta 3 zutabe aterako dira Iruñeko puntu ezberdinetatik, eta nada, egongo dira pregoilariak, eta botako da txupinazoa, eta bueno, pues, guri egokitu zaigu horietako bat, eta ber. Urduri Iruñe. Zika Iruñek irakurri bardu pregoia. Hemen gure erkakuso. Osea... Así que gero eskatuko dizut grabatzeko. Bai, lasai. Hola, ni mobiakin, zubiakin, Andreanakin, bestienakin, hola. Jarriko duen zinta bat, anakura. Beatrizen sartzen, lortu dugu. Beatriz? Norra Beatriz? Iruñako gozogile famatuena. Mesedez, Iruñea deklinatzen da itxeo bezala. Iruñetik, Iruñera, Iruñeko. Iruñeko gozogile famatuena. Boiera famatuena. Eta zer erosiko duzu orduan? Garrotikoak erosiko ditut. Beltza, kabioda. Espuak eta pila bat txurila probatzeko. Kabioda jaitzea gustatzen, así que... Niri ez da. Así que ya está. Que fuerte, por fin probatu ditute. Ez que Iruñek eman diten turra egin gure laguntasun bizitza guztitik. Ja gaur bitxi dago. Gauza bat! Zer egiten duzu hemen? Hola! Danako bizoz ez zuen, danak, Iruñek, Ianek, Janirek, danak, neri. Influencer? Etxe gara Iruñara, eta Iruñera, oso Iruñek irakaslerik, eta gainera Iruñean nago, Iruñerekin ez da. Bueno, posita den, lehenengoatia da. Iruñean, Iruñerekin. Baina, rentsa gauden zerbait azten, eta gero... Non gaude? Laban gaude. Hori da, laban. Gira hemen dago jendea. Nagore! Eta hor, Poseidonia... Haupa dileia... Motxila bana hartuta, 3 egunez ibili gara, herririk herri kantuka, gazte sareak ondu ditugu gure hizkuntzari lotuta. Ta naiz martxa dugun buka, ez da amaitu burruka, ez da amaitu burruka. Arratsaldeko azken txanpara, heldu beharra duguta. Dena errezago egiten baita, behin bidea urratuta, behin bidea urratuta. Hemen daudela, iritsi direla, Iruñea osoari buelta eman dioten bi. Kaixo, hombre!
nondik antzegin duzue Iruñeko turra? Bai. Ze pertsona batek esan digu 17 minutu, pero eso es azanko grande. Googlean minion batzuk orabiltze gala hartuko dugu. Hola. Karo, guretzako 30 minutu dira. Zure culpa. Hola, Iruñen, por cierto. Bueno, equipo. Bagaude hemen, bazkaltzen, eta begira, nola grabatu. Txen, Ja, guain bai. Zuek, superudalekutan ikusi. Teacher. Begirale, Euskal Udaleko grazia. Hor, kazetari dependientea. Ikusi, hori badaz bada, sartadian izan izan, oin izan, deklaraciones. Nire abogadak ez bali gau ezer esaten. Zure abogadak ez duen txuten? Por las sordas. Por las sordas. Por las aberturas. Ez que, a ber, equipo, ez bazenuten ikusi lehenengo Bazkariko bloga, hemen dago gatazka bat. Ez dago inongo gatazkari, tio. Da, sentitzen importantea emakumea. Badago gatazka bat, eta kontua da... Ez dago gatazkari, Iruñe. Ez da mundu txigora, cariño. Bueno, kontua da Ianek diola, Andreak kopiatu diola kamera. Eta nik esango dizuet, nik baditut, esklusiban, Ianen hitzak, bideo horretan esaten dutenak nork kopiatu zion nori. Spoiler, Ian Andreari. Eman bueldia. Behitu, nik esan batzua gauza bat eta bakarra, neukat bideo bat YouTubeen lehen hau, erakusten kamera puta hau, dago peixo duzti, Ianek, Iruñek, Jane Atxu, jaz, eta zuek, ezke, asumidu, influenzerra ni naiz, abizidu influenziada. Gure dulceida, baina bestida, sentitzen. Ez que nik ez dara izan duzteida, nik ez dut. Zuzentzea, zuzentzea. Ez que nik naiz Espainiako panoramian kokatzen. Fierro klip. Abertzale. Izango nintzen la Juliana Canet, katalana. Gora zutez. Bueno, intensita. Hori ez da. Gaurko menua, pasta entxalada, eta gero ez dakigu, gero erakutsiko dizuet. Hola! Oie, aurrekoan nizautzen eta zelga Iruñan. Ez da ezer. Ez oraino betetan. Zebai dia beste gaizki. Baina hori da bestea. Osa, nik uste dut dagoela abestea, mongi gaizki, baina gero hori aliogo deitu abestea. Ez, hori gaizki abestia da. Eta zuko egizu abestea. Bai, baina hortako... Pertsonari ona animatzeko, hantxe egoten dira saio bakoitzeko, eskuekin dantzatu zerura panfleto, destinoa duten abanikatzeko, pantojak ere dute egingo bero. Bueno, heldu zaigu, hemen, zer daukagu? Bueno, patatak, tofu, azenaiua eta txampiekin. Agin xajoa. Daniel, hitz batzuk, zer Bizitza jarri dantzan. Norena da hori? Entzun, Aitor Majan EP berria. Yo, dekan napolitana. Bai, ez que garrotea da napolitana. Ronda napolitana txobat, hori nekin. Habe probatu. Gitxo bat etxuria zin mal, baina... Baina beltza hau. Bueno, que daukau, que arra. Hasierako. Gaur hemen gaude, sarean euskaratik eta euskaraz sortzen dugunon izenean. Pantalla baten bestaldean, mikrofono baten aurrean, edo ordenagailu parean, orduak pasatzen ditugunon izenean. Baina batez ere, komunitate baten izenean. Sareko komunitate euskaldunaren izenean. Zoritxarrez,
askotan entzun izan dugu euskarak ez duela lekurik sareetan. Ez dagoela nahikoa jenderik, ez dagoela merkaturik, ez dagoela interesik. Baina, kontrakoa frogatzen ari gara etengabe. Teknologia berriei esker, kamera batekin, mugikor batekin eta mikrofono xume batekin, sortzaileok erakusten ari gara, espazio honetan ere, sarean, euskarak ez duela existitzeko baimenik behar. Eta saia izan arren ez dugu amore ematen. Elkarrekin eraikitako sare honetan beti topatzen dugu gure edukia, eskertu, partekatu edo iruzkindu egiten duena. Eta horrek gogorarazten digu egiten dugunak zentzua duela. Gaur, komunitate horren parte zareten guztiei, eskerrak eman nahi dizkizuegu zuen babesari esker jarraitzen baitugu aurrera. Eskerrik asko! Gaurkoa, ez da urtetik hasian mugimendu baten ospakizuna. Duela urte batzuk sare sozialak oraindik hastapenetan zeudenean, baziren sarean euskaraz bizitzea posible zera sinetzen zutenak. Hor zeuden sarean Sustatu, Libresale, Irratia.com, Euskal Jakintza, Luistxo, Teketen, Teknopata, Zargain, Ipatz, Gabi de la Maza, Arkakuso, Aiora Probatzo, beste askoren artean, arnasgune digitalak sortzen. Haiek esker ikusi genuen interneten euskaraz ere aritu zitekeela. Hor daude alaber euskarazko Wikipediaren alde orduak eman dituztenak, edo irumigatu bezalako ekimenak komunitate txiki batek ere zarata handia egin zezakeela erakutsi dutenak. Horregatik, dire hain garrantzitsuk arnasgune digitalak. Bertan ere, euskarak arnasa hartu eta eman dezakeelako. Noski, arnas emate horrek erronka handi bat ere badakar. Euskarazko edukiek, sare sozialetan, algoritmoetan, bertzi hizkuntzetako edukiek duten presentzia eta indarra lortzea, hain zuzen ere. Honi lotuta, ideia bat argi utzi nahi dugu. Benetako helburua ez dago zenbakietan. Hau ez da ikustaldi edo jarraitzaile kopuru kontua soilik. Sareetan euskaraz aritzea elkar babestea da, elkar ikusaraztea eta gure esentzia bizirik mantentzea. Elkarra aitortze horretan baitago benetako indarra. Horregatik, garrantzitsua iruditzen zaigu, edukia euskaraz sortziaz gain, gure referentzia propiotatik eta gure bizipenetatik abiatuta itia. Euskaraz sortze deunen, ez gea beste hizkuntza batutan dona itzultzea mugatzen. Gure ikuspegitik mundua interpretatzeko eta konektatzeko aukera ere badakau. Eta hori da hain zuzene, sariai benetako aberastasuna emate jona, guretik eta guretzat itiak. Ondorioz, hizkuntza hegemonikon aurren ezin gea geldi geratu. Euskaratik sortutako askotaiko edukila berdeu, erreferenteek berditugu, eta batez ere komunitatea berdeu. Eta hau danon eskudo. Ordo sariak eskaintzaigun aukerek handina, mugak gaindituz komunitatea sortzia eta saretzia. Euskal Herria mapatik haratago eamatia. Herri txiki bateko gazte edo ezain gazte batek beste puntako euskaldun batekin konektatu eta komunitatea eraikitzia. Sarek geografikoki kokatzea gaitue, baina baita kulturalki eta emozionalki ere. Eta guk argi dakau. Euskal Herria, euskalduna izateko, euskarak saren ere ikusgarritasuna eduki behar du. Elkarlanen, konpromisoz, maitasunez. Duki sortzaileok be euskalguntzan parte galako, euskerian presentzia handitzen gabizelako, espazio berrixak zabalduz. Eta behar bada ez konturatzen, baina etorkizuneko arnasguniak eraikitzen gabiz. Ez ga algoritmo baten ondorixua, ez da marketing estrategia bat bez. Komunitate bat ga, euskeraz edukisa sortzen daben pertsonak, ate bat zabaltzen doza beste bati. Eta igual, bideo, meme edo podcast horrek norbaitxi euskeraz bizitzeko autua eitzeko ematen dotza. Danontzat dago lekua sarian, eta danok nahi zaitxustegu euskeraz. Euskalki guztietan, euskera batuan zein euskera ikasteko prozesuan. Zuen pasinuak, iritzixak, emozinuak, bizipenak euskeraz transmititzean, jendiak zuengan, gugan edo euren buruan islada ikusteko aukeria zabaltzen dugulako, eta euskeraz bizileikela erakusten dugulako. Zuen kamarak hartzeko momentua heldu da, hasi sortzen, zuen etxetik, zuen herritik, zuen auzotik, euskeraz. Hasi bilatzen, ikusten, partekatzen, komentatzen, jarraitzen. Asko dagoeneko euskeraz sortzen dugunok. Ez daigun itxoin, ez daigun pentsau txikisegisak ganik. Gure aurretik bidea itxen hasi zirenei esker garegu hemen. Euskera geixau nahi dugulako, ausartaua, libre hau, zentral hau. Euskeraz bizitzeko baldintza duinak nahi ditugu Euskal Herri osoan eta baitxa sare sozialetan bebai. Euskeraz bizi nahi badugu, sariak euskeraz ikusi, entzun, sortu eta gozatzen hasteko momentua da. Errekaz erreka indeigun itxasua, pantaien aruan euskeraz bizitzeko ahotza izan gaitxezen.
Gora Zareako komunitate euskalduna! Gora! Zareako euskaltzalea! Gora! Euskaratik eta euskaraz sortzen duen egia! Gora! Banko, banko. Gora, gora, gora! Bai, gora! Bueno, kaixo, ja egin dugu. Zuek ikusi duzu eta hemen gaude zain. Zuen partetxik norkitze egingo du hemen. Bobiak! Eta hemen gare, Mairene eta Bixo. Joan da. Egingo dugula... Begira, hemen ezagutzen duzue, bai. Eta zuen zarete, Iruñetan Andrea. eta Andrea González. Eta, bueno, blog honetako protagonista bikoitza, ja. Bitan. Zer moduz? Ongi. Ordori? Ez, Kaixo Maiale. gauza serioak egiten ditugulako. Bai, hori da. Hola, hola zuen! Bueno, ja irakurri dugu, Tregoia, eta orain, gaude, Urduritxos, oin, bukaera maziguan... ekitaldi nagusian. Guk emeo berra. Nork esango zigun? Ez que, emozioa da! Bare, zuek, ez que hau da guretzat, Bide bat. en plan goiak, ez da baina isa. Ojalá, oye. Ez que ez goiak ez dielako euskeraz. Zuek. Ai! Senyora, momentu, entzun bertzartzen. Euskalduna hau nahiago Euskara jantzen hauelako Euskeraz bizitzeko baldintza duinak nahi ditugu Euskal Herri osoan, eta baita sare sozialetan bebai. Euskaraz bizi nahi badugu, sareak euskaraz ikusi, entzun, sortu eta gozatzen hasteko momentua da. Ekarri duenik. Izango da, justizia eta berdintasun senak egin duenik euskaltzale. Izango da, atzean utzitako sorlekuko hizkuntzaren minak bultzatu duenik. Izango da, komunitate baten gogoak ekarri duenik. Izango da jakina, horien guztien eta gehiagoren baturaz egin denik euskaltzale. Baina hemen gauden, askotariko lekuetatik abiatu,
eta hainbat gauzatan ikuspegi eta egiteko molde desberdinak ditugun arren, hemen gaude, elkar hartuta. Larrialdian den euskarari etorkizuna emateko gogoz, euskararen pizkunde berri bat eragiteko senez. Berriz kontatzen. Denakor kartelak inkiston firme eta gu iskin baten hola, lehenengo filak. Inkiston beru haitezun, eguzkiak ematezun da, irunia etzetena izan da, gero zuen dakar. Eskerra gero joan gari. Coca-Cola da, Baspare. Ia, baina gero 0. Ian, gero ze gustara egon garen hori txale. Ze gustara egon garen hori txale. Seigea. Oie, a ber. Daukat sentsazioa errena izela, baina ez. Orain daukat kolorete natural. Bueno, equipo, ya bagoaz etxera, osea, ni nago lehertuta, osea, emozioaz, urduritasunaz, berua. Berua, osea, ez dakit, baina nik uste dut hartu dudala pilo bat. Pixkat igual, baina esen bestetza erre, que... Ni bixerakin preparatu etorrenez. Era makartu bixera eta krema dani, kasen dio. Bueno, Elene, egingo dugu valorazioa. 10-tik 10. 10-tik 10, bai. 11. Nola ikusi duzu, zuk bizi izan duzula betikan? Oso ondo, nion lehenengo lerruan ikusten pregoia. Eta arazo tekniko batzuk enduta. Oso ondo jugunda, oso ondo irakurru edanak, jendeak asko txalotu du. Jende asko zeon. Nik flipatu dut. Gainera zen, en plan, zeuden politikariak, zeuden instituzioak, prentsak, osea, egon garela. Osa, ni grabatzen hauei, dominen ezka ez bat kamera, baina kamera, en plan, prentsakoak. Zer moduz? Ongi. Ari gara egiten blog bat. Osea, gaur ez, asteazkenean. Aste artean gaude, gainera sartuko nahi zuekin bi ordu. Hori, zertan ari ginen? Hori, bazegoela jende pilo bat. Eta ni irakurtzen, lehenago nego super urduri. Baina gero izan da... praktikatu dute... Bai. Dana, Baina gero izan da, como... Guau, osea, hemen nago, eta jazta. Gero kontua zen, zela eszenatokia ezin zen zabalagoa izan. Osea, nire... Karratu bat ola? Nire beldurra zen... Eskaloi bat. Erortzea. Osea, ze hori izan ziteken iruñekeria. Bai. Eta gero, Andrea eta biok aurreratu behar izan gara, ze Gazteluko plazan esan behar genituen bi esaldi. Eta nik uste dut nahiko ongi geratu dela. Baina, ondo Andrea Tarkakuso eta joan india, Eta gero batean Gaztelu plazan ikusten dut orgoian, Gaia ez dena, trila... No se, guai egon da. Bai, oso ondo da. Baina, bueno, niretzat gehien baloratzen dudana izan da egun osokoa, pasatzea denak elkarrekin, bai. Ospatzea denak denona zela, eta muy fuerte. Bota egunean Zuziria eta Iakale jira hasi denean, etorri zait, gu baino lehen, sarean hor lanean egon den horietako bat, Abildua Txargain, aber, sartu dezakedan klip bat, hau dela nire klipik gustokona berea. Eta, eskerrak eman dizkit eta ni horrekin geratzen naiz. Bai, eske... guk ez dugu zer asmau. Ez. Eta baloratu behar dugu zein daun hemen... Eta zeinekin duen bidia eta zeintuko bene. Zein esker. Hori da. Bai. Baina, bueno, hori, hemendikan Txargain eta beste guztiak eskerrik asko. Eskerrik asko baita kontseilua eukera emateagatik eta hotxa Euskalduki sortzaile olako ekimen hauet konta. Hori da. Hala, jazta, hortxe duzue. Orain joango gara etxera. Natxo batzuk itera. Baditugu ere, zer erosi dituzu, klaro, lehen ikusi dugu, garrotikoak. Exito, Exito total.
Baskarian. Eta... Uste una, oza, esan barrun, napolitana bat da. Oza, onangoa, baina, kriston onak, Oza, kriston txokolate pila, eskerra kaja bat hartu beten, porque vamos. Eta txuriak ere, zauden? Ja, txuriak zuen O sea, ni comparación con Manolitos. Ez que Manolitoak zingira, baina... Osea, zingira, baina zingira likatxua. Zingira, en plan, gaizku zaitzeuna, hori. Baina, bueno, hori, ordan egingo ditugu. Begira, ze bista, ari naiz erakusten takonerako bista. Natxo batzuk, gero ere baditut fajitak, egiteko pizzak, ze zuek ezakit probatu zuek pita hoiekin pizza base modua. Oso tope geratzen da. Eta hori, eta jazta, ikusiko dugu pelikula bat. Bai, atzeko zera, eta biolota estrantzatzen. Ekin eta ekin esker, hemendikan. Eta hori, hala. Non maitiz, bueno, daukat resaca emozional bat, eta etorri gara gosaltzera bazkaltzera. Brunch estilo pintxoak. Orduan, etorri gara Elizalde tabernara, niretzat da Iruñeko tortilla onenetarikoa. Onenetarikoa? Bai, onenetarikoa. Eta hori, daukat kriston resaca emozionala atzotik, oso mezu politak jasotzen ari ditugu, eta guau, batzuk megar egitikoak. Adibidez, idatzi date, atzo txargainekin egon nintzen, baina Jose teknopatak ere idatzi zean, hasi bendikat. Eta bueno, zu nola zaude? Ni guendikan bueltak ematean zuko gunai, nire buruan errepasatzen. Eta gaur goiz ezartu nez, lehenengo gauza zinez ikusten zer argazki dituen, ea komunikabietan gauza jarri dituen, ez dakitze, ez dut supera guendik. Oso guai esan da. Bale, eta orain badoztu erronka bat. Ze, tortilla proba, eta epaitu. Zure zoak oso tortilla fanen nahi. Habre, ondo itxuraz, ondo. Zinetze gustatzen zementua baina. Tipolak nizkau du, no? Bai. Oso na dago. Zumaiko zaiako tortillak ez dakit superatzeun, baina oso na dago. Hala, bagoaz gosaltzera, ze hau da literalki gosaria, eta orain ikusiko dituzue hartuko ditugun urreko pintxoak. Oso na dago. Que por cierto, karo, gertatzen da ezingo duela probatu nire pintxorik gustokoena, aragia duelako, baina bueno, joango gara. Bai, nengoa beste bat gozua baita. Zeiak. Oie, nago super rubia, atzotik. Ja, guziak emango zizun buruan. Pillo bat. Ja, metxatu perretan. Pero bueno, hala, gero arte. Bueno, equipo, bagaude Rio Tabernan, San Nikolasen, eta badugu arrautz fritoa. Nik espero izatea pirraetako propio huevon estilo. Nire gomendia da hartzea servilletarekin eta jatea. Eta gero ja uzten dizut, baina lehenengo mukaua izatea, lehenengo aldia probatzen duzula, izan behar du horrela. Gustatu zen? 70 abajo. Claro, yo creo que huevo, baina justuagoa da, como se da hemen bechamel. Handia da, nik hau tortilla Hala, bagoaz. Bagaude Carmen kaleko Aldapa taberna, bueno, eta Aldapa kalekoa ere Aldapa taberna. Eta hemen bereizten dira badituztelako frito eta tapa, bokata, hamburguesa vegano eta vegetarianoak. Orduan, pues etorri gara ona. A ber, azaldu iguzu, zer dagoen? Hartu diteu, hemen pare bat bolituz kroketa, ze kroketak beti ondo eta ondioak bai. Eta hemen patata brava veganoak. Así que pentsatuko gara maionesa vegano moduko bat, o alioli vegano moduko bat. Badut galdera bat. Zuk uste duzu... Alioli vegano bat. Bai.
zuk uste den veganesa ditzen. Hori da maionesa, baina egiten da alioli... Aliolia ez da alioli, osea, ajo aceite eta ia. Bai. Bueno, esa eguzue, jarri iruzkinetan. Baina kontua da, eskatu dugula patata brava veganoak, horrek zer esan nahi du. Neguan ez dela jango, invierno ez dela jango. Okerna da lenguan txiste guara intzila, eta nion en plan, ¿cómo que se esan nahi du, vegano invierno. Basta, Iruñe. Erretirau, hau ez da zuria. Gauza bat gehituko dut. Oraintxe bertan, baduzu eman komunean zerbait nire ikasleek eta zu. Zuen txisteak aguanto berteula. Eta esaten dira zuela. Baina zure ikasleak urte osoa, ikasturte osoa egon barri aguantatzen, ni behintzat asteburu bat izan da. Ez, baina aguantatu baino zen esaten zidatelako, venga, ankurta. Bueno, venga, probatuko dituzu. Venga, segunez patatakin. Venga. Hagen egongo dira beroak, Pero no suave, ez du pikatzen. Así que cuando porque picantia. Ni patata oso goxoa, porque da pizka kurruntxi kanpo dit. Baina probatu dituzu, osea, eske badaude pikantez berdinak. Ez du bate pikatzen, Tabaskoak pikatzen du, baina ez du zaporerik, baina gero adibidez Valentina saltxak badu zaporea. Hori ez du pikatzen. Vale. Probatuko dut, venga, patatak, ez da gara paket. Zengo zua du, Bai. Venga. Zatitxo bat... Boletu. Ñam. Berua dago. A ver. Zengo zua du, Erakutsi. Pek. Bai. No da pek euskeraz. Ipurtzulatik, baina moztuta. Popatik. Baina... Popatik. Tipo pek. Ipurtzulatik ipeka. Ip. Izango da, ip. Ui, a ber. Probatuko dut orainik. Da boletuz... dago beroa, Bai, beroa, kontuz. Hagen itxango dut. Gatzen zaitze, ez daka kriston zapore pila boletu ez batzutan, como que boletuzeko gozak edo onjuak, bitzako kriston zapore pila onjuai, eta zea gila da, baina oso da, sobe da. Éxito. Zondo jatean Iruñean. Oye, bueno, a ver, tokatzen zaizu egitea... Rankina, bai, lehenengo rankina. Vale. A ver, ze jan dugu, itxoin. Ego dugu errepasoa. Jan dugu, tortilla pintxoa. Arrautz fritoa. Eta bi hauek, no? Bai, hori da, boletuz eta brava. Sartu behar beste egunetakoa, rollo garritikoak eta hori, edo gozuak beste rankin bateako behar. Ez, sartu. Vale, top bat, garrotikoak. Esangoet. Top bat janari. Bai? Igual. Ez que ni oso gozo salia naiz. Vale. Bi, arrautza. 3, tortilla. 4, pasta... Laianako pastak, bai? 5, patata da 6 kroketa igual. Niretzat, horretan, a ber, jarriko nuke... Pasta goru, bueno, ez dakit, no se me... Lehenengo arrautza. Vale. Bigarrena laianako pastak. Azok lehenengo... Vale. Gero. Garrotiko baino gehiago. Eski niri brabak gustatzen zaizki. Ja, ez oso guztua da. Brabak, garrotikoak eta gero boletuzak. Tortilla? Tortilla ez dut jarri. Ez. Pues orduan, brabak, tortilla eta boletuzak. Osa, ze diferentiak. Osa, garrotikoak tortillaren gainetik. Vale. Ze diferentiak, ez. Bai, eski nire ez naiz oso gozo zalea. Ni bai, baina dibidez daianako pastak askotu zeskit, baina bakiten ditula inbeste jango.
Zakarrotikoak gehiagotan nahiko nituen, uste. Nik uste. Baina oso ondo jatea Iruñean. Turismo gastronomiko, nire turismo guztoko. Urrengoan etorri berzara ez gauza gehiago probatu behar dituzu. Bai. Así que, ala. Txikiz, hemen utziko dugu bloga, asteburuko bloga, egingo dugu txintxin zuekin, klak. Ni bai, ez du zela. Txintxin. Eta hori, eskerrik asko aspaldiko partez bideo hau ikusteagatik, espero dut oso luzeaz geratu izan, eta luzea geratzen baldin bada da horrela ere gorde nahi dudalako. Eta hori gogoratu gustatu bat zaizue like eman, arpidetu eta beste sare sozialetan ere jarraitu bai ni eta baita bideo soatzear agertu diren pertsona guztiak. Zerbait esan nahi duzu agurtzeko? Espero bideo honen bitartez zueke bai tipo ikustian nola bizi un asteburu eta zeondo pasa guen da zenba disfrutatu duen. Eta Iruñek esan bezala jarraitu baita nahi. Abildua LMelons V. Eta espero laster beste bideo baten, Iruñek beste bideo baten agertzia. Eta zueke bai ikustia hori Iruñek mendik. Ui, mareatzen dela. Agur ekipo.